Josu. Patxi, Begira. espaldiko. Bueno, Josu Garate, laguna, espaldiko laguna, dantzaria, dantza maisua, kezka dantza taldean dantzaria, dantzertin dantza maisua, tokatu zaizu orain izatea, Bai. Eta urbeltzeekin aritu zara hainbat ikuskizunetan, eta hainbat tokitan dantzan irakasten, ikoan ere kidea eta espaldiko laguna. Bai, eta, bueno, dantzan ere etxea aspaldiko urtetan dantzan elkartean, bueno, pixkat, hantxe, nire aurreko ogibidea etxeak utzi nituenetik, hartu ninduen etxeak, eta handik, bueno, urratsak aikorekin ere bai, dantzaz eta dantzaz gozatzen. Hain zuzen ere, esan zidaten David eta Iderrek esan zidatenean Kulturberon programan parte hartzeko, pentsatu nuen, bueno, Josurekin aukera gutxi daukat, hola kafetxo bat hartzeko, eta ordu bat hartzeko, bueno, ardu ona, Davidek esan duen moduan kriantza, ondua, eta joku bat proposatuko dizut. Eta jokua da, ez dugu normal egiten duguna, dantza egitea, dantzan egiten dugu. Hori da, gu dantzaria gara eta dantzan egiten dugu. Baina kasu honetan, niri gertatzen zaidana da, batzutan irakurtzen ditu gauza bat, ikusten ditu gauza batzuk, mugiarazten haute pixka bat. Hau da, pentsatu beharreko kontuak ateatzen dira. Batzutan bakarrik geratzen dira, baina askotan gauza mugatzen dira mugitzen eta mugitzen dira asko. Orduan, erakutsiko dizut irudi batzuk, niri asko mugitu nautena momentu baten bestean. Aber ze iruditzen zen, igual ez zuri zaizu zer mugitzen, bateaki. Adinean bazaude mugitzeko. Orduan, hasiko gara lehenengoarekin, begira, lehenengoarekin. Begira, ikusi. Bakizun orden hau? Bai, honi amuina esaten zioten, izena propioa ez dutuko goan, Zarauztarra, oker ez banago, eta, bueno, mende hasierako hori Eibar da, oker ez banabil, eta, bueno, 80 bat urte, ezta, artxiboek jasotzen dutenez, eta elegante jantzita, dantzaria eta txapelketa batean. Eta txapelketa batean, txapeldun 80 urtekin. Aurreskulari txapeldun bat 80 urtekin. Gaur egun ematen du aurreskulari izan behar dela, hanka altzatzen duen horietako bat, buelta asko ematen dutenak, baina bera 80 urtekin txapeldun. Bai. Zer gertatzen da? Nola izan daiteke txapeldun hanka altzatzen eta muriskak egiten, 80 urtekin nola inditzazke olakoak? Bai, ziurrenik hankarik ez dakit zenbat altxatuko zuen, edo lehen ez dakit denek ere zenbat altxatuko luketen, ez da? Zuketen hanka. Nik uste dut pista bat ematiko, badaukat hemen beste bideo bat, eta bideo hori hau da, Gipuzkoar, David, herri hori, Gipuzkoa aurreskulariak, bai? 20. mendearen hasieran. Bai, ezagutzen duzu, ez? Bai. Hau da, Donostiako irudi batzuk dira, oker ez banabil, eta bertako mende hasierako ez da 24 edo izango da, edo berandu xeago igual. Bai, horti da, garra aurrean. Eta politxa da, ea, ikusten dutena, bideo ikusten dutenak, ea, zenbat aldiz ikusten duten hanka altzatzen burutik gora. Da, turko bat, Eider, David, Erne, hau dira puntako aurreskulariak, Dentro bideo. Dentro bideo, bai, markatu. Imaginatzen dana nahiko bai puntuak badakite nunen dauden puntuak, baina nahiko improvisatua izango litzake. Bai, ara juez dabiltzanak edo agian han bestaldean ditu, bizkarrez dugu momentu honetan. Hemen daude errekete batzuk ikusten dira. Bai. Baina, ia altzatu dut, ia altzatu dut, bitxos! Oain da beste bat, hanka luze dake. Baina, Eta hau dira puntakoak, Beraz? Bai, ereduak orduko ikus dezakegun eredu hau bentsat har dezakegu hortxe egonda, ez da? Hor bere momentua izan du exhibizio gimnastikoa hoize izan da ikusi dugun bideo horretan. Eta gaur egungo eredua gehiago oroar da, gehiago bilatzen du akaso, ez da, exhibizio gimnastikoa, beste
beste dantza bera baino gehiago, ezta? Dantzaren oinarria eta oinarriko puntuak, konpasak, erritmoa zaintzeak, aberastasuna eta gero improvisazioa. Improvisazioa, ezta? Bai, hori dena den bada gauza bat kuriosoa zen, eta hau da aurreskularien txapelketa bat, eta berez egiten duzutena zen aurresku ateratzen dien pertsonaia ez, eta aurresku da hitz polisemikoa, ez? Aurresku da pertsonaia bera, dantza eta pertsonaia bera, bai? Aurreko eskua. Baina kuriosoa da, zentaz da ematen digu aurresku, aurreko esaten da, aurresku dantzatu behar dela, eskontzatan aurresku dantzatu behar dela, ez? Ematen du bestela, eskontza ez dela baliozkoa, ez? Ikuste dut hori batzuk erabiliko dute. Ez eskontzak bakarrik, zubien inaugurazioak, karreterak eta horiek ere garrantzitsua da aurreskularia egotea. Jaunartzetan ere bai dantzatzen da eta hori. Bai, guk Eibarren eskiera mekaniko asko inauguratu izan ditugu. Bai, ze polita. Bai. Oso garai memorablea izan zen dura. Eta asko hausnartera zigun horrek. Egun batean esan genuen, zertan gabiltza. Gertatzen dena momentu baten ematen du hola izan behar dela. Zenta betidanik izan da horrela. Da aurreskua, pertsona bat bakarri dantzatzea autoridade bati edo eskalera mekaniko bati edo ematen du betidanik izan dela, ez? Jo, beti horrek nahiko bide laburra dauke. Eta erakutsiko izuet artikulu bat. Artikulu hau, hemen, hau da, dantzari aldizkarian, 1976an. Eta hemen, kontatzen dira, badaudela bi aurresku egin direla, bat Mujikan eta bestea Mañarian. Mujikan egin zen aurresku bat, aurreskua, hau da, soka osoa, bai? Aurreskuk zer parte dituen, aurresku gutxi ora ere, esango litzateke? Bueno, soka atera ostean, desafioaren zatia eta aurrez aurrekoa edo deitzen dana. Eta handik letozke, bueno, ordenak eta baituzte varianteak, ezta? Baina zera, aurreskua bera edo agurra diturikoan nun gonbidatua sartzen hasten den sokan, ezta? Gero banangoa edo aserikantza, edo abarketa diturikoa, eta sortzikoak tartean, eta azkenengo desafio gurutzatua, eta bueno. Artikuluan kontatzen du Mujikan aurrezko egin zen se hizo la cuerda con gente del pueblo. Salieron servidores a buscar a las mujeres, el aurreskulari y el eskulari bailaron ante sus elegidas, y al fin se cumplió todo el rito del aurrezko. Baina gero jartzen du Mañarian, en el homenaje de Criquiño, en el año 66, un joven vestido de blanco bailó el aurrezko. Lo hizo bien. Pero a pesar de la buena voluntad de los organizadores no resultó vistoso ni emotivo, como el de Mujica. No se cumplió el rito. La gente del pueblo fue meramente espectadora, no tomó parte en él. Hau da, artikula idatzi duena argi dagoela horren kontrakoa. Hau da, moda berri bat. 1976an moda berri bat da. Hau da, betikoa ematen diguna, igual ez da betikoa. Bai, baina betiko arazten ari gara, Bai. 50 urte joan dira eta hori mugara eraman da, ezta? Oraintxe nik uste beste kontzientzia da, baina egia da jende askok apenas ezagutu duela beste eredurik. Hau da, sokan edo aurresku izena berak ere batzuentzat ez zen aurreskua, baizik esaten zuen zera dantza bera, baina dantza bera taldea, komunitateak osatzen duen soka elkarrietutako kate hori, ezta? Hori horrela ulertuta, bestea konzebitzeko edo ulertzeko konplexua da, eredu hori ezagutuz gero. Baina sokak dauken garrantziarekin, eta gure inguru koreografikoan izan duen garrantziarekin. 17. mendean, Bergaran egon zen iraultza bat, bronka bat, ez dakiz zer, eta pobreek aberasen kontra badakizu gertatzen ziren egotakoak. Eta bi edo hiru egunez, pobrek kakotxen artean hartu zuten herria. Iraultza bat izan zen. Gero, klaro, 3. egunea ekarri zuten armada eta bukatu zen tonteria, ez? Baina, 3 egun horietan jarri zuten, pixka bereik zer nahi zuten. Eta horien artean, bereien zerrendan, bazegoen, bereien soka, noblen bat sartzea bereien soka eta bereien eramaten. Hau da, soka konpartitzea. Bereien dago oso importantea zen. Eta soka importantea da, soka berez oso simbologikoa da, oso metaforikoa. Eta gure herrian, gure herrietan, kriston garrantzia izan du, ez? Eta orain balore ematen diogu, zati txiki bati, koreografia txiki bati, eta kendu dugu horretarako, hau da, gelditu gara loraren petalo batekin, baina lore sorta bota dugu
Bai. zakarrontzira, petal horri balore emateko. Bai. Bai, ze pena, Bai, pena izugarria eta frustrazioa ere, bai, ezta, sarritan halakoak ikusten ditugunean. Benetan bestelako eredua bai ikusi edo, baina batez ere dantzatzen duzunean, hortxe dagoela lehengo sokak oinarrian hori zuelako, ezta? Ohorea esan daigun, soka horretan parte hartzea da, horrek ematen du. mira, horretarako ikusiko du hau. Hau da duela 100 urteko irudi bat. Eta ze garrantzia zuen sokak islatzen duzu ongi. Hau izan zen eusko ikaskuntza sortu zenean, bai? Eta hor soka dantza egin zen aurrezko de autoridades deitu zuten. Bai. Zergatik aurrezko de autoridades? Soka dantzan autoridade ekartzen dutelako parte. Hor daude dantzatzen. Ohorea da parte hartzea. Hor da ohorea. Eta hor daude frakarekin, ikusten zaian guztia, dira diputatuak, ez dakit zer, eta, bueno. Bai, sokan parte hartzea eta gero, eta figurarik berezienak, ez da, arerik eta ohorerik handiena litzatekeena, aurresku, edo soka isten duen elementua, edo pertsona ere, osea, atzeskua litzatekeena, ez da. Baina hori duela urte pare bat, duela 100 urte pastu zirelaik hortik, ze gertatu zen autoridadekin esan zitzaielarik dantzateko sokan, pues hau egin zuten. 100 urte eta gero? 100 urte eta gero, autoridadeak jartzen dira hor, eta pentsatzen dute aurrezko soka dantza beraiei dantzen zaiela. Hauek zain daude, norbait noiz agertuko zaien dantzan, haien aurrean, dantzan egiteko, ez da? Aurrezko egiteko. Beraiek eskalea mekanikaren papera egiten. Bai, hori da. Baina berez, soka dantza ez da egiten bereientzat. Beraiek izan beharko lirateke soka dantzaren buru, inkluso. Bai, hor da lehendakaria beharko luke, ez da? Kasu honetan. Hori da. Eta haien aurreko politikariak izan direnak dantzatu dituzte soka horiek. Bai. Bada irudi bat oso polita. Baina, historiatik berreskuratzen dugu interesatzen zaiguna, ez da? Bada, oso irudi polita dago, nola dantzan puntu eusuen daukazu argitaratuta, soka dantza bat, eta izan zen, gerra galdu zen. Bai, justo hori xetorri zait. Zein zen hori? Hori, bueno, mugaz bestaldeko soka da. Donibane Loitzunen, uste dut. Donibane Loitzunen, uste dut, ez? Ba, izan liteke. Biarritzen igual. Izan liteke, hor, bietako argazkiak eta nahastuta, eta orain momentuan ez duke jakingo bereizten, baina Sabino Bena ez da agertzen, ez da? Edo Sabino Bena zertan abilia lehendakari Agirre. Agirre lehendakaria, okeraz banago, Parisen zen orduan. Baina Irujo bai. Baina bai, Irujo eta hementxe, oraindik hemen inguruan zeudenak, hortxe ageri dira. Baina ageri dira, sokan parte hartzen, momentu importante batean, ulertzen zuten sokaren garrantzia, eta ez horren beste, dantza da, dantzen funtzioa, ez? Ez da importantea zer dantzatzen duten, da, soka bera, da herri bat egituratzeko ze importantea da. Hemen, sokak aspalditik egin dira. Baina sokarik zaharrena grabatua dagona, eta grabatua daukaguna, sokak beti irudikatzen dugu, jendera izaten baduzu, aurreskulari bat, buruan daukaguna da, gizonezko bat txuri zantzita hankaltzatzen, ez da? Bueno, hau da, ezagutzen dugun, grabaziorik zaharrena soka batena, soka dantza batena. Santurtzin. 1921. Bai, hemen paradoxa edo paradoja asko ikusten ditugu, ez da, alde batetik, oraintxe igual aterako ditugun generoak, ez da, generoko kontuak, emakumezkoen soka da, eta soka bera, ez da, argi dago aurrezku eta atzesku zer den lekuentatzen zenuen estruktura, atera dute gonbidatua, zera, bandera arraun zera, lehiak eta irabazi dute eta haiei omenez antolatu zuten soka berezi hori, aurresku berezi hori. Hor dago atzesku, aurresku. Eta aurresku hortxe joa orain 8 bat dantzaten joango da ziurrenik. Oso antzekoa da, ni ikusi nolaik, sakanan gaur egun olako egiten dira, pauso batekin egiten, hemen bigarrena atea dute, bai atzesku, segurazki. Eta polita hor gauza batzu daude, bat improvisazioa, nola ditu duten, eta gero neska dira. Eta hori buruan izan beharko genuke, neskek dantzatu dute baita ere, hola soka dantzak. Bai,
Bai, horretaz dudarik ez dago. Ez dago eta gainera batzuek lanak egin dituzte hori pixkat plazaratzeko eta azaleratzeko, ezta? Nola historia, jostik idazten dugunek eta gero sinistu egiten dugu, kontatzen dizkigutenak, norbaitek beste gauza batzuek kontatzen dizkigun arte, ezta? Hori da, gertatzara nik ulertzen du garai batean, hor da hemen roberia zen ari da, binaka ari da, hori kuriosoa da zen, eta batzutan lurreti dantzatzea horrek esan du zarra dielako. Ez, hauek gaztea dira eta lurreti dantzatzen dute, bereien artean komunikazioa dago, bakoitzak egiten du gauza ezberdin bat, ez dute zertan dana batera, ez dago koreografiarik. Dantza sentitzen nahi dira eta dantza bere funtzioa betetzen du. Hori baita ere hor dago, ez? Ikusten da, bakoitzak egiten duela gauza ezberdin bat aldutena. Dantzaren funtzioa aldatu zaigu, ez da? Aldatu zaigu. Komunikazio, erlazionatze, ezagutze, ez da, hor zenba gauza gertatzen ari diren, gaur egun, beste kontestu edo beste leku batzuetan, eta ilunpean, ez da, nokturnidazia legosearekin egiten ditugunak, gari baten, halako lekutan egiten ziren, noski? Egiten ziren, bai. Sokak horretarako ere erabiltzen ziren. Claro. Eta, baina dantzan funtzioa aldatu da, baina aldatu dugu ikuskizuna bilakatu dugulako handi batean. Argi dago. Baina nik gehiago zango nizuke, nik uste du romeria eta remeriak egiten ditugunean, neurri baten ikuskizuna egiten egin gara ere, bai, romerietan, Bai. Hau da, jende joaten dela romerietara, ez dakit zenbait joaten dien bakarrik disfrutatzea eta komunikatzea eta harremanak egitea eta parranda, edo zenbait joaten die, hola, bolo bat baliz moduan, ez ikuskizuna, egin dezagun, eta repertorio hau eta hau. Jarri pixka bat, jarri beste bat, David. Hau da, 1980an, ez, inguruen. Bai. Elorrion? Elorrio arginetako jaietan edo okerz banago, bai. Bai. Eta, irudi ederrak, soka, edozein halako soka bat ikuste irudi zar bat, ez da, beti da plazera eta halakoak. Hau da oso polita argazkia. Bagizagatik, hemen da, dantzatzen ari da, aurrezku edo bikoteari dantzatzen ari zaio, bai, baina polita da ikusten baldin baduzu ingurukoak, rito hori ez dago ritualizatua. Soka barneratu daukate, da dantza bat, disfrutatzen ari da, nolabait hor badago bazile bat. Eta dana daude farra egiten bazilea dagoelako. Eta hori bat dago bere baitan ere bai. Hau da, ez dugu zertan soka bat egiten dugunean jarri beharra, dana, serio, edo jauzi bat egiten dugunean dana. Ez, ritualizazio hori gu geu ezartzen dugu, dantzak ez dauka. Bai, galdu dugu, nik uste dut ereduak desagertu ala, horren erantzuna edo nola jokatu horren aurrean, ez da, egoera, kontestua galdu dugu, eta orduan, jarrera halakoak denak aspaldik urtetan beti ikuskizun moduan ikusi ditugu, dantzalta den bitartez bideratu direnak, ritualizatu direnak, arropaekin, egun berezietan, eta ia hortik kanpoko ereduak guztiz desagertu dira. Gainera desagertu dira, hauek leku hori hartu duten heinean, besteak hizkuntzarekin gertatu zitzaigun bezala, euskara batuarekin eta beste euskalkiak bazirudien ez zirela nahikoa duin. Kikildu dira pixka. Bai, hori, dantzarekin oroar gertatu da, ezta? Baina hemen desagertu dena da eredua sokaren eredua eta, suposatzen duen edo sortzen duen guzti hori, ezta? Komunitaterekin, garai batean funtzioak jerarkiarenak aipatu ditugu, ezta? Agintarien lehengo, hau da, eta horregatik pobreek eskatzen zuten nobleak haien soka duintzeko nahi zutelako, ezta? Dena den, eredu horiek baitare, nahi dut, eredu horiek desagertu, baina nik uste dut alboratua geratu dira, baina nik uste dut, argazki hau ikusten duanean, nik pentsatzen duena, hau izan bada, izan daiteke berriz, zeratik, hor dago. Eta, dena generoen inguruan, ingo dugu lagun baten dago, ingo dugu pixka publizitatea pixkat. Tokatzen da egitea, nik uste dut. Haize kasualitatea, behira ze liburua dagoen hemen. Genero aipatu eta honen inguruko lana eta zelan. Bai, zer nolakoa gainera, ez da interesa eta nik uste dut mugarri bat markatu dela, ez da, antes y después gaztelera esaten den bezala, hori Oier Arablaza lankidea, laguna, dantzaria, dantza maixo eta gauza asko, ikerlaria, eta duela ja urte txoren bat joan da,
Aurragiriren izenburu horretan genero identitatea inguruko liburu argitaratu zuela, bere tesiaren, doktore tesiaren emaitza esan daigun. Eta nik uste dut pentsakera bat baino gehiago buelta eman diola, ezta? Ni liburua irakurri nuenean, eta ni uste nuen. Azken peien danak inertzia ditugu, bai? Nik ere bai, nire inertzia ditut. Eta uste nahiko zabala nintzela hainbat gauzetan, liburua irakurtzean hainbat gauza kolokan jartzen dituzu, esatezu, ea nun nagoen, eta noran joten nahi zen. Ereduak, lehen... Bai, barkatu, generoarekin dantzan ez bakarrik, gizartean dugu horrekiko eta gizonezkook batez ere... Zer ezaden gizonezko izatea. Zer ezaden, baina edo ze zaila izan daitekeen hausnartzen ari zarenean zure lekua, zure egunerokoa, usterik onenean ere nola hanka sartzen dugun behin eta berriz, ezta? Eta zalantzan jartze hori, nik oierren ondoan adibidez, oierren ondoan izan dudanean, bultzarazi dit horiek gauzak zalantzan jartzera, ezta? Usterik onenarekin ere, beti jarrera batetik, posizio batetik egiten duzulako. Eta hori dantzara ekarrita, gure buruko minak ez dira txikiak egia esan. Eta oierrekin gertatzen zaidana beti elkartzen nahi zenean berarekin, ezen gauzagatik, bukatzen dut nire ziurtzat ematen argudio bati buelta ematen. Beti gertatzen zait, bai ekografien inguruan, bai historian ipentsaten hau kontuz, igual gauzak ez dira horrela, Baina, ereduak, lehen komentatu dugu, ereduak aldatu diela eta bar, eta berriki izan da segurako txapelketa, hola dantza eta txapelketa. Izena berez dantza txapelketan etako da Fandango Tarinaren txapelketa eta eredu batena, baina beste kontu bada. Eta orduan buruera etorri zait beste hau. Jarri, David. Andrau. Andrau, beste lagun baten, biramona da. Xabier Etxabek, den bitartez, Zauztarraren bitartez, agertzen ari zaigu, ezta? Behin eta berriz hemen. Berak kontatu zigun historia, berak idatzi zuen historia, artikulu baten horitzen naiz, eta historia ditzela, oso polita. Andrau ditzen da Bitxori, eta Beote baserrikoa zen. Eta Andra honek, historia gertatzen 1927an, bai? Otsaiak 17an, hemen daukat apuntea bestela oso. Eta egin zuten dantza apostu bat. Zugoritzen zaren ustu ziren kontendenteak. Bat, alde batetik izenak, a ber. Bera, Beoteko Bitxori, eta... Bitxori, 34 urte. 32 urte. Metro 55. Eta 102 kilo. Ados, gutxu gara pentsatu. Eta bestea, zein zen? Gaur egun ardoa gordetzeko zer batekin zertuko genuke. Eta bestea, hori zeza izena? Eta bestea, hartzaia esaten zioten. Eta 34 urte, metro 80, oza, ni metro 80 dauka, pentsatu 10 gehiago, eta 84 kilo, ni daitu denak, klau, baina 10 zentimetro gehiago, pentsa. Eta egin zuten apostu bat. Beote, justu baserrien aurrean elkartu zian, eta 1997an. Eta Xabierre jartzen duen datuan, eta notarioa egontzen, eta ana hartu zuten ez, eta elkartu ziela 1000 lagun. Jartzen du 1000 lagun inguru, notizia zabaldu omen zen, eta 1000 lagun inguru batu ziren. Zenbat diru egongo litzake hor, apostuak eta... Apostuak, seguro. Lehiaketa bat, segura, hau bai zela lehiaketa bat. Eta, sueltoa dantzazteko, bai? Eta dida baten egin zuten, oso harin egin zuten, eta irabazlea? Nik uste ikusentzulek imaginatzeko duten bezala gure Bitxori izan zen. Jarri Bitxori, mesedez, Bitxori, haupa Bitxori. Baina politena da, zergatik irabazi zuen, notarioa jartzen du, eta hori zen zara? Bai, aipatzen da, musika, melodia edo erritmoa jarraitzeko, markatzeko eta konpasa
bueno, markatzeko, zehazteko eta horren inguruko komentarioak ageri dira, ezta? Bai, egiten du. Markatzen duela konpasago zongi. Bai, gero lekuan, esaten zu, lekuak jartzen du, eta guztuak zituela. Oso polita zen hori. Bai. Bueno, eta, claro, hau izango liet, datuak hau dira. Hau dira datuak. Bai, pixkat ikusteko, zer dagoen... Notarioak, daude, notarioak jaso zuen, imaginatzen dut datu guzti hauek. Bai, datua zuen jasota, bai. Baina polita da, naturalki sortzen den halako lehia bat, ezta? Baina naturalki sortzen den jota edo suelto batetik abiatzen dana. Noski. Eta horren irudi bat daukagu hemen. Eta da, Uruguain grabatutako romeria bat. Bertako emigrante batzuk, etorgin batzuk grabatutakoa. Eta ikusten da, lehenu ikusiko dugu harin, pasten dena, eta gero joaten da astiroago, dantzan.eusen dago bideo ere bai, eta ikusiko dugu, hasiko gara pixka jokaldia komentatzen. Hau da, hau daude dantzatzen, 1922an, Montevideo, modelito itzelak. Ba, irudiak, egia esan, ni lehen aldiz ikusi netenean, maite dut aritu nintzen. Oso polita. Oso polita dira. Oso politak, gainera erakusten du, bueno, hauek une hartan iritsitako edo denbora askorik, hau da, bertatik, hemendik, ez da, ez dira generazioak, bigarrenak edo... Hemen ikusten da, badau talde bat, egiten duna pausu bat, atzean badaude batzuk bueltak ematen, ikusten da, launaka doaz, honek bultzatzen du, markatzen duelako ritmoa, eta hemen eskuinaldean oain hasten die lau neska, dantzatzen, alboetara, hau da fandango bat, zurazki, eta buelta ematen du, batek agintzen du, eta ikusten da, ezkerrekoa dagoela biratzen bera, eta aurrekoak markatzen ditu urratsak, bai? Bai. Eta ikusten da, eta oin zopolita da bai datorren bikotea. Zeta hemen ikusten da, neskak agintzen dula, osea, neskak egiten du pausua. Eta fijatzen bazara, gizonezkoa oain ez dakit nondi joan. Dago galduta, erabat. Gizonezkoa ziurrenik izango zuen bere une alako zer bat, arraro bat, galduko zuen nun zegoen ere. Hau badaki, bega, guazen. Eta hor dago dantzan ja, gustora, bai? Gustora. Orain bai jarretzen diola, eta besoak mugitu, eta dantzan dago. Elkar aurkitu dute berri, bai, besoen mugimendua ere ze polita den. Bi gizonezko dantzaten egin artean. Bai. Hortaz izango dugu gero, gizonezko nazien, eta bada gauza bat pixka moskeatzen nagoena. Eta ikusten da gauza bera, bat... Bai, zoitxarrez gaur egun aipatu behar ditugu berezitasun hauek, ezta? Begira hemen emakumeak, begira hemen gizonezkoak, begira hemen... Baina hor bada gauza bat, duela urte pare bat, seguran, aurkeztu zen gizonezko bikote bat, bai? Eta diario askoan agertzen zen, berri moduan, gizonezko bikote bat ez dakiz zer. Hau da, bereta, gauza normalizatzeko Google normalizatu behar ditugu. Argi dago, bai. Argi dago, osea, niretako berria izatea hori, bada jaialdi bat, egon gaitezkea doz, edo ez beste kontu bada, baina jaialdi bat nun dauden ez dakit zenbat bikote landu duten ez dakit zer, denbora eta eredu koreografikoa eta bar, eta berria da gizonezko bikote bat aurkeztu dela. Berriak zahar esango genuke, ezta? Berriak zahar esango genuke, ez ikusi dugu tradizioz hori egiten zela, baita ere, segatik ez. Segurazki bi gizonen artean dantzatzen zutelarik, agian beste harreman mota egon ziteken edo ez. Ba, hori baina beste kontu bada. Baina askotan, gaude horren sartuta ezagutu ditugun mini estruktura horietan, eta ez gara gai pixkat. Dantza egitea, dantzatzearen plazeraz, bakarrik baino beste parametro batzuek behar ditugu edo behartu gaituzte jartzera, ezta? Eta horrek aske dantzatzeari mugak jarri dizkio. Nola, alde batetik, baina norekin ere bai. Eta orduan, oraindik fokoa egon da bai eta bietan, ezta? Ereduan, nola, ezta? Non dena epaitzen den, ezta? Osea, epaituak plazara ateratzen garen bakoitzean, epaitua sentitze hori, eta hori, eta norekin. Ze genero kontuarekin gizarte honek esaten genuen bezala lan handia du oraindik, eta ea gero zer, ezta? Eta gero bada beste gauza bat, askotan gertatzen dena zu, plazara ateratzen zaren ematen du baduzula nola egiteko, epaitua horrekin latuta dago,
ematen du baduzuren nobiteko erantzunkizuna. Hau da, nik egin behar dut horrela, nire aria luzea dela eta etortzen da. Hor bada, joku bat ea ulertzen diazu. Hau da, nire pedrada bat eta ardoarekin oso ongi doa, bale? Niretako, momentu hori, biok edatea batera oso polita izan da. Ez dugu prestatu, ez dugu prestatu baino. Niretako bada, joku bat bi aditzen artean. Izan eta egin. Bai, niretako ezberdina, ni banaiz eta horregatik egiten dut. Hau da, ni horrelakoa naiz eta dantzatzen dut horrelakoa naizelako. Ordan, dantzatzen duan moduan hitz egiten dut eta dantzatzen duan moduan besarkatzen dut eta, bai? Edo, nik egiten dut izateko. Hau da, dantzatu behar dut euskaldunagoa izateko. Ez dakiz, kantari apuntatuko naiz euskaldunagoa izateko. Ez. Ni euskalduna naiz, guztetzen kantatzea eta kantatzen dut. Niretako pervertitu dugu, buelta eman diogu argudio hori, eta horrekin argudio bera galtzen du indarra. Askoz, eta potenteagoa da, ni horrelakoan ez egiten dut, nahi dudana. Orduan, Bai, euskaldun gizartea konplexua da. Eta orduan gauza asko jartzen dira martxa. Identitate kontua zentzu horretan, pisu handia du eta asko eragiten du. Eta horrek ere badu zerikusia, plaza dantzen revival bizi dugun, urte batzutatik honako horretan, dantzaren plazaren lekua, euskalduntasuna, eta dantzak guzti horretan ze joko, bete zuen eta betetzen duen. Nik uste dut horrekin lotuta dagoen urrengoa, jarri, hau bakizu zer den? Bai. Arrangoitzen musiko eguna duela gutxi izan da. Musiko eguna. Hau fenomenoa da. Nik esango nizuke... Zentzu horretan, gertatzen ari dena musikoen. Nik gauzat esango dizut, eta agian lagun asko ez ditut egin honekin, baina behin egon ginen Arrangoitzen jotzen, Aikorekin, eta ni erdian negoen, eta sensazioa ikaragarria. Zuzaude plaza baten erdian, zirkulo konzentriko asko, baino asko, ez du ezaten bat bi asko, zuza erdia, eta momentu bat ezatezu. Erdizkal hauetan, markatzen duzu, eta baten 300-400 pertsonetan. Benetan, Walking Dead. Bai. Momentu baten, bada, nolabait ikasi dute leku batean erdizkal hauetan egiterakoan egin behar da, sentitzen baduzu egiten duzu, eta bestela ez egin. Bai, nolabait, automatizatu, dantza automatizatu eginda, ez da? Baina oso ongi dijoakio dantzakera hori edo dantza mota hori daukagun gizarteari. Noski, eta horregatik dute hainbestarrak, ez da? Bai, dantza jauziena, benetan norbaitek ikerketa serioa egin beharko luke horien inguruan. Eta polita da, urren bideoa da, hauxe, 1948an, bale? Emango diot, eta bada eletan grabatua. Eta hori ikusten da, dantzatzen dela jauzi bat, jarri dira dotore, eta behira ze polita. Bakoitzaketan du nahi duena. Pulsoen berean, beha aldaerak. Bai, sarritan aipatzen duguna, ez da pixkat halako eztabaida hausnarketa gure dantza baino hitz egiten hasten garenean. Sistema, egitura eta behin ulertuta, hortik... Iaz moduan gauza asko egin daitezke barruan. Eta bada oso polita, eta hemen ikaslei esaten diet, orain badaude bi lagun ateatzen dira, ea zerbait berezia ikusten duzu. 8 errores edo egiten duzu ikasleekin. Hemen ikusten dute, bai, saltoan ez dakizer, baina begiratzean baude bikote bat, neska bikote bat, elkarrekin dantzan lotuen. Eta hemen justu hor daude erditi pasatzen, ikustuzu? Bai. Erditi pasatzen nahi da. Dantzan nahi da inguruko bakoitzak bere moduan egiten, ez da importantea dana bate, hau da ez da ikuskizun bat. Norbera dago, bere urratsak egiten, eta erdikoak dantzaz disfrutan nahi beste modu bat, ez? Bai. Joden, eta itzela da. Ulertzeko, dantza jauziak nondik abiatzen ziren, eta gaur egun nun gauden, ez? Hau da, dantza jauziak egia ugaldu diela asko, 1965ean
Michel Erdiak garatu zituen azken irudia beraz azken jauzia zielakoan, eta orain ugaldu dira, baina bidean gauza asko utzi ditugu, naturaltasuna, jokua. Bai, irabazi da zabaltzea, ezta? Dantza eusek izan dira, elementu funtsezkoan ikuste, jende asko plazak berriz hartzeko, ezta? Plazak apropiatzeko esan daigun, dantza taldeen propietatea izan direlako, jabetza izan direlako urte askoan, ezta? Eta dantza hausiak horretan, funtzionat ditu elementu asko, edozeinek dantzatzeko moduko dantzakera, talde kohesioko elementua ditu, baina bada taldean zaude, baina era berean bakarrean ari zira dantzan, ezta? Egia da, beti ere konpromisoa dela beste norbaiteki helduta, ezta, da dantzatzea. Hori, harrimateko bat, alkarri helduta dantzatzea horrek... Nahiko aseptikoa da. Bai, da, pixkat horrek, ostra, beste zer baten jartzen zaitu, ezta? Eta gero ekartzen du beste gauza bat, eta da, ikuskizuna ikusten duelako, ben denak ongo egingo dugu. Eta batek esango digu zer egin behar dugun, eta gu ere pekatzen dugu, hemen utxe egiterik, arrisku oso gutxi dago, bai. Aldiz, dantzakera, erromeri, garai bateko erromerietan dantzakera automatikoa, musika entzun, eta nik egiten garai baten, inork ezun pensatzen ze hankarekin hasi behar zuen, musika zegoen, eta dantzatzen zuen besterik ez. Baina gaur egun, horren sartuta gaude historia horretan, horrein erromeria dira gehiago repertorioa, dira gehiago koreografiak. Eta koreografiaz egizkizu, kanpoan zaude. Eta dantzei hauziak ez egizkizu, kanpoan zaude. Are gehiago, haserretzen denik ere bada. Zertara zatoz ona, repertorio ikasi gabe. Bai, lehenko naturaltasun hori berezkoan jotzen ziren piezak, musikariek zuten repertorioa edo dena alakoa, ez da? Lantzen behin eskatu ere egiten zenun gaur egun eskatzen bezala diskoteketan, gero ez dizute jartzen inoiz, ez da? Baina, naturalki bat antzatzen zenuen, urrengoa ez, gaur ikuskizuna da lehengotik, bada sentsazio hori, lehengotik hasi eta azken pieza arte denak dantzatu behar eta denak menperatu edo hortxe egon behar hori, ez da? Eta, bai, galdu da, jantzerozkin lotuta aurreko komentarioekin, irabazi da nolabait zabaltze edo gizarteratze hori, edo ez dakit nola deitu, ez da? Baina, galdu dira, transmisio modu bat, transmisio modua ez da, beste bat da, hau da, ez dakit artifizialki deitu hitza, baina transmisioak gaur egun naturala leku askotan galdu da, lekuan ere, ohikoa tradizionala izan den repertorio bat, sarritan berezko transmisioa galdu eta beste modu batera ari dira hori berreskuratzen edo. Eta dantzeusen fenomenoa hain zabala eta hain urte gutxitan eman zena, eredu bat edo bi, izan ziren iparaldetik hegoaldera salto egin zutenak, eta noski zuk egiten duzu irakatsi dizutena, ezta? Eta transmisio horretan nola eman diren gauzak, horregatik genuen ikerketa kontua dela, ze benetan badago hor, eta oso interesantea da, oso benetan, niri pintzat oso interesantea zait, jauzei fenomenoa eta nola jarraitzen duten erakartzen eta edade bateko jendea, batez ere emakumeak, ezta? Sentitzen diren oso eroso, ez da? Gero memoria, ditu elementu asko fizikoki irisgarria dira, ez dago exhibizio gimnastiko hori. Eta gero niretako baita ere oso lotuta dago zerbaiten parte sentitzearekin. Noski, bai. Identidadea, herri identidadea banaiz. Bai. Egiten dut eta egiteagatik banaiz, beti berriz ere hori. Hau da, baliabide gutxi eta inbertsio gutxirekin, 10 urraz besterik ikasita, banaiz dantzaria. Bai. Eta horregatik, eta ez duzu zure burua, esaten genuen harrimatekoan edo bestera bateko igual dantzan, ez da, pixkat zure burua esponitzen duzu edo erakusteko arriskua egon liteke, ez da? Baina hor, bazaude taldean, baina banaka zaude orduan, biak sentitzen dituzu, babestuta zaude, ez da? Bada beste fenomeno bat, eta ez dakit nori ikusten. Nik erromerietan bi fenomeno igarriko nituzke, bada jauziena eta bestea larraindantzana. Eta larraindantzan etako oso fenomeno polita da. Beste ikerketa bat. Baina oso fenomeno polita batez ere, larraindantza, erromeria baten egiten dugunean, gehieno konstientea gara gaizki ingo dugula. Gaizki ingo dugula zerbait.
batez ere bueltak hasten direlak eta holako momentu kritiko batzuk, hori gaizkatakoa. Eta hori deno konstienta gara, eta badakigu eta bagoaz, jokoaren barruan sartzen da hori. Eta polita da, joku bezala oso polita da. Hori bai, psikologo batek hartuko balu, izango baina benetan, zerbait gertatzen zaigu. Osea da, benetan, eromen bada, baina egia funtzionatzen dula. Eta denek nahi dute dantzatu larraindantza. Gertatzen den hori, den pieza izan da, pieza pixkat aldrebeza izan daigun, egitura eta neurri aldetik, gertaziteken eta normalena da. Osea, bestelakoa gertatu izan balitz, nik gizarte honekin benetan oraindik eta arduratxo egongo nintzateke. Nola posible da denok hau berdin eta ongi edo, ez da kakotxen artean, tokatzen den lekuan bueltak eta tokatzen den hankarekin, tokatzen den horrekin, ez da kakotxen artean, hastea. Ez, baina oso polita da, eta gaina nola badauke, hasiera bat, oso rituala da, hasiera bat, gaitaren deia. Hori afinauta baldin bada, gaitaren deia, eta hor dana jartzen gara, benga larraindantza, eta bukaeran papa, hori nire eta estilo joderse, perfecto, tartean gertatzen dena, bueno, gutxi gora bera. Hastea nola hasi eta nola bukatzen dugun da garantzitsuena, erdean gertatzen dena, gero inor ez dago akordatzen. Orduan ederra da, nolabait barruan dagoen anarkia, eta dantzatzen duena badaki, hor ez du erremeste garantzik ongi egitea edo ez. Bai. Ni gogoan dut talako bat, gehien impresionatu ninduena, urtetxo batzuk, bastandarren biltzarrean okerrez banago, bintzat. Antxe baskalosteko eta dantzaldian, mutil-dantza batzuek, eta larraindantzaren unea ere iritsi zen. Eta jendetza zegoen, nik alako makro larraindantzarik genuen, sekulan ez zitzaidan tokatu. Ibarkoa zaelako. Bai, Iruñaldera hurbildu ezkero, gero handik beste tokatu zait, beste inoiz, San Ferminetan egon zara. San Ferminetan egon zara. Hori bakitik. Baina kontestu hartan igual gehiago, antxe, Elizondon, ez da, igual horrek gehiago, atentzio eman zitan, baina jendetza, eta denak esaten duzuna, osea, deskripzioa horixe zen, eta gordatu dut Oierrez egituan, Oierrekin eta lagun kuadria, dantzaneko lagun kuadria ginen, eta grabatu okerez banago, dantzanera igota dugu gainera bideo hori, kalitatea duena da, baina bai, beste larraindantzaren, beste evoluzio edo fenomenoaren deitu ez da, zein beste urteren buruan, nola igual desagertzeko, boleto zenbait guztiak zituenak. Eta behira, ze bilakaera esan duen. Eta bilakaera, baina bilakaera izan da, mantentzeko behar zuena, ez da, tradizioak, eta tradiziozko bihurtu da, baina tradiziozko eredua hori da, bihurtu dira. Inork ez dezala bilatu beste eredua kontestu horretan bintzat, ez da, ezinezko delako. Baina oso polita da justu larraindantzan aurreko momentuak. Eta da, deiarekin. Aztean da gaita, eta justu bikoteak osatzen dira, eta denak ez da, horre baki, behiratu hori, eta jazten dira ondoan, eta beste eta zaki, horre baki, eta momentu horiek itzela dira. Behin, gure kuadrian, Iruñan jarri genuen kamiseta bat, eta jartzen dut, jo bailo larraindantza de puta madre. Oso momentu polita dira, eta, klaro, hartzen baldin baduzu, desparpajotik eta hartzen baduzu humorez, oso momentu polita dira. Hartzen baldin baduzu, nola bai, pervertitzen ari gara, ze pervertitu, kontuz, suabe. Ni beti esaten du, larraindantza dela, erromatarren garaiko daukagun dantza bakarra. Bai, usegatik? Hori ez dizut entzun. Ez dira zentzun. Ez dut, ez. Larraindantza sortu zuten bi gaitero, Julian Romano eta Demetrio Romano. Beraz, erromatarren garaiko dantza bakarra. Eta baina sortu zuten duela urte, beraz, beste ardotxo bat behar dut, hori digeritzeko beste ardotxo bat behar dut. Oantxe bertan, bukatuko duenean, baina berez, historia perbertitu egun usteko historia ez da horren besterako, esan nahi dut. Eta larraindantza hasiko baina ikusten zenbat aldaketa izan dituen egun urte hauetan, itzelak. Zenbat izango dituen, ez dakit. Baina berez, tradizio bera osasuntxo balirez, jarraituko litzateke aldatzen. Gertatzen gaudela bideoen garaian, eta bideok ematen du, uste dutela dana, hola izan behar da, ez? Bideoan grabatu genuen, ez? Bai. Hor, Video Kills the Radio Star abesti nik askotan erabiltzen dut gauza bera, bideoak beste dantza ere, tradizioa ere,
dantzari dagokionez behintzat, ez dakit hil, baina asko kondizionatu du. Egia. Kondizionatu du, bai. Baina polita da, bideoa, aipatzen dugu, ze ongi ekarria dagoen. Baina, bideo komentatu duzuneaz, nik nahi nuen bukatu gaurko solasaldia. David, bukatzaldea goaz? Vale. Ardoaz da bukatu, baina gu bukatu. Baina ontsa hortan atuko dugu ez da, baina bereiekin ere bai. Bukatu nahi dut beste bideo batekin. Eta bideo oso polita da, eta ikusten da bideo batzutan ez duela fijatzen, baizik eta pistak ematen eskigu. Bideo hau izango litzateke Lumière anaie grabatua. A ber, jarri. Allende... Lumière anaie, zu pentsatu segarriko esango dan. Eta grabatuta zuten, hau da bibak bat. Bibak da armadak egiten zuen akanpaldi bat, justu Madril iparraldeko sierra batean. Orduan, armadan segun denetaik, euskaldunak egongo ziren, katalandarrak, andaluziarrak, denetaik, bai? Eta orduan, hemen oso politaz eta bideo txiki honetan kondensatzen da dana. Dantza estiloak, eta estiloak nola aldatzen dian, dantzaren funtzioa, bera, nor dantzatzen duen ongi, nor dantzatzen gaizki kakotxen artean, dantza generoa, hitz egin duen guztia laburtzen da bideo txiki honetan. Eta ikusten bali baduzu, eta ez baduzu ezer pentsatzen honen inguruan, igual zuzeu behiratu beharko zen, ez dela gure kasua. Baina ikusteko gauzak ez diela beti pentsatu duguneo irakatsi diguten moduan, baizik eta mundu asko zabalagoa da. Eta politena iruditzar hauek ikusten dugunez, niretzako hemen politena dana ikustea gauzak horrela izan badira, izan daitezke ere bai. Osea, gauzak ez dira modu batez bestez, guk egiten ditugu. Eta nik adibidez, gaur egun sokadantzak sortzen dira, sokadantza zentzua dutenak. Eta sokadantza preskuratzen ari da batuketan. Eta hau da, ez da batere negatiboa. Itzein duguna, alde positiboa da, ematen du egun garela, hau bazen, ez. Gu ez gara abuelo zeboieta, guaindik. Baina zalantzan jartzea iritsi zaizkigunak, ez da? Eta gu, dantzaren inguruan bizi eta zorionez horretaz bizitzeko eta gozatzeko sortea dugunok. Eta zalantzan... Honetaz, gauza zalantzan jartzea €1, hori ere buruko mila ematen dizkigu, baina nina asko elikatzen hau bintzat. Bai, zeo zesongarria da. Eta jarriko dugu, Lumière anaie grabatu zuten, bibak hori jota bat. Bai, eta aipatu duzuna nik hitz bat sartuko nuke, dantza eta gure tradiziozko hizkuntza koreografikoa komunikazio bezala, ezta? Nola funtzionatu izan duen, eta ia funtzionarazteko ere gaur egun ere komunikatzeko zentzu hori berreskuratzeko gai ginetekeen, ezta? Nik, pixkat horretan edo hori buruan darabilgu aspaldian, ezta? Eta hor, diasporak agertu dira lehen, diasporan ze interesgarria den nola dantzak hizkuntza desagertu edo galdu duten bezala, dantzak eutsiarazi die, identitatea nolabait, ezta? Baina euskal hizkuntza dantzak eman die. Eta haientzat, ulertezina da, hizkuntzari igual hainbeste nolako garrantzia, ez da, bati edo beste galdetza desberdinak izateke, baina ezin dute ulertu nola ona etorri, erromeri baten, dantzaldi baten, edo haiek dantzan, fandango eta riñarina eta ez da ohikoak, eta gutariko norbait, euskaldunok, haiekin bazkaltzen da ibili jardun den ondoan jarrita denak, nik ez dakit, eta ez dute ulertzen. Eta euskaldunak, bai, euskera hemen hauan bai, ez da? Eta hizkuntza koreografikoa, azken finean, ez dela koreografia bat. Asko sakonagoa. Bai, koreografikoa, noski ez du zer ikusirik. Ez ezagun pentsa hizkuntza koreografikoa da jauziek egitea, ez. Mugimendu, ez da? Mugitzeko badugu zerbait, ez da? Amankomunean daukagun baliabide bat, eta gu geu daukagun eta bereizten gaituena, ez? Gesto horretan, mugimendu horretan, elkar komunikatzen hasteko gaitasuna. Hizkuntza gabe, askotan muga izaten den horretan, dantza mugimenduan desagertu egiten da. Eta hor improvisazioa sartzen da, eta
Gu ez ditugu bakarrik esaldik aurretik prestatuakoak, baizik eta sartzen da nola oskatzen dugun, nola esaten ditugun gauzak, ze guzpena daukagun, dantzan gauza bera da. Bai. Bueno, ikusiko dugu azken bideo bai, alako promoa egin da gero, zain egongo da. Genero gaian zuzenean sartzen dana. Hemen da Ismael Lumière, begira, 20. mendearen hasieran, jota dantzatzen, dans ubiuak, bibak. Hau die soldadoak, eta hor de jota dantzaten, haupa hor. Jota jo. Jota fuego. Oso polita bikote hau, eta hauek lotuen, bueno, atzean baduen izatzu. Begira bakoitzak bere, ez da? Bai, binaka, hori bai, baino... Hauen bizitasuna eta hor ezkerrean ageri diranak, beste kontu batzu igual. Orain nola bai gelditu dira eta hauen hasten dira berriz. Bai. Hor da. Bai, besteak askatu dira, haiek bere martxan jarraitu dute, horiek, ezkerreko horiek... Hauek ez dute arazorik, ez eredua, ez generorik, ez dute pentsatzen zean karekin hasi, eta hau badakit, ez daki, gaizki dantzatzen dut, benetan. Bai, baina dantzan, hau da, noski, agian beste generokoak ere egon balira, ziurrenik beste eredu batzutan egongo lirateke, ezta? Bai, jakina. Baina goera hori izan da ez dute inongo arazorik, dantza naturalki bizi dutelako, eta dantzaren plazera bizi dutelako, ezta? Eta hori da, normalean elkartzen garenean guk egiten duguna, eta gaur tokatu zaigu, sexoen beharrean, hablemos de sexo, egitea. Bueno, tokatu zaigu. Aspaldian sexu gutxi eta hitz asko, ezta? Hurrengoan izan da dila dantzan, eta ez horren beste hitz egiten. Ia batxi. Venga, Zoragarri, eskerrik asko.